ba valorazio oso positiboa egiten dugu lortutako akordioa izan da langilek erakutsitako determinazioa eta duintasunagatik eta alde batetik ba, Euskal Herri osotik jasotazo, jasotako elkartasunagatik eta hori azpimarratu behar da. Eta gero bestalde batetik lortutako akordioak fase berri bat irekitzen duela guerta de peralta enpresan lan baldintza duinen e, e, inguruan. Ez? Eta hori oso garrantzitsua da. Hemen e, e, aldaketa ja geratuko da eta lortutako aldaketa hori oso oso garrantzitsua eta positiboa izango da eh, langio entzat.